Itzekin, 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 itzekin. Bai, Maulerekin, mesedez? Bai, oraintxe bertan, oraintxe, bat zenbakia, 1131 zuei dagokizuela? Bai, bai, 11-rentzako, 11, ez garela gara iritsiko. Bai, ederki. Bai, eskerrik asko, erarte. Bueno, heldu da 22. korrika, Otsagabiara. Hemen ikusten ditugu lekukoa hartzen, Otsagabiko eskolako aurrak, gogotsu hemen ere Otsagabian euskararen alde egiten baitute, eta hementxe jendetza elkartu da ikusten dugu, baina amaiera ez dugu ikusten, eta korrikalariak hemen tinko eusten diote euskarari ere. Bertan aurrak, heldua, gurasoak, denetarik, eta hemen ere ikusten dugu mugimendua dagoela. Aupa, tipitapa korrika, eta ikusten dugu hemen Otsagabian ere, euskararen alde tipitapa korrikari eusten diotela baita euskara bezarkatuz. Hementxe korrika heltzear Otsagabian, Maruz eta Mari Jose, egunon? Kaixo. Egunon. Gogotsu, prest? Bai, zerbait egingo dugu. Hotza kentzeko gainera. Bai, nila kilometro bat egin dut. No? Lazan, portuan. Orduan ja entrenauta zatoz, ez da? Bueno. Eta hemen, euskeran alde baita ere Otsagabian egiten dela esan ganezake? Orain gaur egun nik uste baietz, asko egiten dela. Garai batean gu gazteak ginenean, garai hortan ezen hitz egiten apenas, baina gero gu ja hasi ginen martxa honetan. Eskolan adibidez eredua ja gehiengoa da, ja bakarrik eredua dago eskolan, eta gero ja jende gaztea, gero, kapotik etorri geranok ere. Zeinen ondo, mi esker eta disfrutau. Bale, mil esker zuei. Entxe Irune, Miren eta Kandela ditut, egunon? Egunon. Korrika Leister pasako da bertatik, prest, gogoz? Bai. Eta ze asmo duzue, korrika egiteko kilometro asko egin dugu dituzue? Eskarotzeraino. Irakasleak usten digute oraino. Oso ondo, eta denak euskararen alde, ez da? Bai. Oso ondo, hotziten du, hemen musikakin behintzat giroa berotzen, ez da? Ja, bai. Giroa ederra hemen? Bai. Oso ondo, disfruta eta disfruta korrikaz. Eskerrik asko. Egunon, Kontxi. Baita zuire. Hemen Otsagabian gaude, baina esan diazu lesakarra zela, nolatan hemen? Honaz etorri naiz, korrika hemen ikusteko, eta hemen korriteko, eta hemengo bazterrak pausoz pauso pasatzeko. Hori hitzetik ekintzetara, ez da? Hori da inbar duguna. Ez dezagun ekintzak bazter batera utzi, bertzela euskara horrekin batera joanen baita. Hemen ikusten dugu hotza, baina giro derra, musikakin ere giroa berotzen eta laitzen. Kilometro asko aurretik? Ez, orain gaur egingo ditut lehenbiziko kilometroak eta gero iparralderuntz joanen gara, han ere ea zerbait kilometro batzuk egiten txugun. Bino, ikusten duzunez, ja ez dut korria unitz egiten, adinare badut oinez bino korrika kostatzen zait gehiago. Baina dana dela korrikan parte hartza eta hau ere babestu eta besarkatzea, ez da, garrantzitsuna. Hoi da, eta antzi gabe Nafarroko mendialdean ere euskaraz hitz egiten dela, eta haieri esker Nafarra bat eta euskara da gure territorio libre bakarra. Alasea, mi esker eta disfruta korrikaz. Bale, mila esker zuei ere, zuek ere disfrutatu zuen lanian. Pirineo guziko jendea, elkartu gara, erronkari, zaraitzu, aezkoa, gora Pirineoa! Aurre gainean gaude, Euskal Herriko herri altuenean gaude, oraintze bertan korrika igaroko da hemendik, hotza egiten du, -5 gradu egingo du ziurrenik, hala ere korrikalariek gorputza bero daukate eta argi dute korrikan jarraituko dutela. Gainera Karmele Galartzarekin egon gara, berak urteak darama furgonetan igotzen eta giroa laitzen, baita euskararen alde lan handia egiten ere, eta joan den asteburuan
omendu zuten egiten duen lanagatik hemen Nafar Pirineotan euskararen alde. Momentu honetan korrika heltzear dago, ona Abaurregainera Euskal Herriko puntu altuenera. Ikusten duzuen bezala, erritmoa bizkortu dute korrikalariek. Jendea laitzen doa, itama egituan, ekukoa aldatuko orain. Oideketa goi, begira herri guztia orain, herri guztia. Nafar ere euskararen alde egiten dutela argi erakutsi dute. Nafar Pirineotan gaude, Karmele Galartzarekin gaude, egunon? Egunon. Bueno, non gaude? Pues gaude Euskal Herriko herririk altuenean. Abaurregaina, pizka bat gorago, Erremendia mendiak, eta hemendik jetxiko gara ja, Aezko Bailarara, eta hasiko dugu korrika Abaurregaina. Euskal Herriko herririk altuena. Hemen hotza orduan, ez da? Bai, bueno, hotza nik uste egun hauetan egiten ari dela ere Euskal Herrietan. Baina hemen ohituta gaude olako lurtiak eta hundiagoak izatea. Ikusi dugu gainera korrikalariek gorputza bero dutela, eta bueno, duela gitzi omenaldi bat egin zizuten, lehenengo ediziotik korrika animatzen egon zara. Bueno, bai, nik begira euskara maite dut, euskal zale guztia bezalaxe, eta egia izan zen sorpresa handi bat, larun batean Aezkoan zeuren kontzertu kuadrilla bat, eta engainatu zidaten tablaura igotzeko gauza bat esateko, eta gero izan zen hori omenaldi bat egin zidatela, unkigarria izan zen. Eta azkenean, hemen ere bai, Nafar Pirineotan ere euskara egiten da, ez da? Bai, euskara egiten da, eta ezkera ere berreskuratzen ari gara. Euskara jota jende gehiago, ja, 38 urtetatik gorako jende guztiak badaki euskara, ereduan daude, Karraldako eskola, eta jota jende gehiago animatzen ari da, aekan ikastea, aekan izugarrizko lana egiten ari da Pirineoetan, eta euskalduna asko gaude. Eta esaten dizuten bezala, larun bateko omenaldia izan zen oso hunkigarria, Aimarkarrikak berso bat egin zidan, nire biloba bat Larraitz eta Anaren alaba Mailike aurrezkoa dantatu zidaten, eta izan zen oso polita. Berezi dizu eta egiten duzien lanagatik, orain disfrutatu, eta igoko zela. Orain zerretan hartuko du, eta oiukatzen joango nahi, Jariberaino, eta Jariben eginen dut, puntako kilometroak Aezkoako puntan bainago ere. Eskerrik asko, eta mila esker zuen lanagatik, eta bazuei, eta disfrutatu. Euskal Herri oso disfruta zala, eta hitz egin zala. Aurtengo lemak erraten duena, ikasi eta hitz egin. Denak egiten badugu euskara dakigun guztiak, euskaldunduko dugu Euskal Herria azkarrago. Aupa! Garrantzitsuena ahaztu zaigu, irrintzilariak zarete biak, ez da? Bai. Bueno, saiatzen gara? Saiatzen gara. Bai, Pirineotan dela korrika, Nafarroa beherean sartu dela, arratsaldean, eta azpikaldean jartzen du Navarra Sumak korrikaren aurkako adierazpen instituzionala aurkeztuko duela. Eta segidan, ez dute onartuko testua, punto. Orduan zergatik da, albiste? Eta entzuten, ez duzu gaur esan du? Ez, oraindik ez, bueno, lasai. Oraindik eguna luzea da. Eta gozan dute gero jarri. Dipitapa, dipitapa! Dipitapa, dipitapa! Gorako irunkote polita daukagun hemen.
Euskaraziko dezika eta amekoan diren aia da baizik. Zoritxarrez badakit kalderen kandua Endo kontura duta trapletan arrapatu Zurere! Tipitapa, tipitapa! Bat, bi, hiru salto! Txipi-txapa, txipi-txapa! Gaude! Oidek eta sasoia! Gora zuek! Aupa zuek bega tipi-txapa, tipi-txapa! Oidek eta oidek sasoia! Venga, denak bidera, dena txalotzera, herria! Gora baurregena! Naiz azkarrago joan, behar dena baino, Marsillara ez gara iritsi oraino, ta Marsillatik goaz Donostiaraino, ta Donostitik mundu bukaeraraino. Apatzuek, tipi-txapa, tipi-txapa! Tipi-txapa, tipi-txapa! Ez esan, oraindik ezaretela sartu korrika 22.amaika.eus webgune berezian eta bertan ez duzuela ezer deskargatu. Proposamen bat, 3,9 kilometroa deskargatu, ea zer aurkituko duzuen bertan, hemen aurrerapen txiki bat. Unkitzen gaituzten irudiak dira hauek, ezta? Eta zer esanik ez, Herriberan barrena korrikak egindako ibilbidea Arabako lautada zeharkatu ostean, honezkero Gasteiz, Iruña zeharkatuta, baita bestelako hiriburuak ere, Gares, Tafalla, Tutera eta Nafarroa berera ere egin du honezkero korrikak, eta Maule hiriburua gaurko protagonista, gaurko gau honetako protagonista nagusia. Datozen egunotan, bere bideari segituko dio korrikak, eta ez ahaztu, oraindik ere Bilbo zeharkatuko duela, Gipuzkoa eta Bizkaiko zati handi bat, bukaera alde hori, Kantauri isurialdean, Donosti aldean izango baita datorren iganden bukaera. Baina oraindik ere Ekuadorera iritsi ere ez gara egin. 22. korrika Ipar Euskal Herrian sartu da eta Donibane Garazirantz bidean gara. Bertan 162. kilometroan Donibane Garaziko adierazpena irakurri dute eta bertan azpimarratu nahi izan dute hizkuntza eskubideak bermatzeko garaia heldu dela eta euskararen normalizazio prozesua azkartzeko eskatu dute. Hori hala administrazioei eskatu diete hitzetatik ekintzetara pasatzeko garaia dela. Doan dinamika. Korrikaren ingurumarian sortutakoa. Doako ezagutzaren unibertsalizazioaren beharra jorratuko duena. Ekimenaren gakoa da azpimarratzea euskara ikasi nahi duten herritarrek doainik aritzeko parada izan behar dutela. Gaur ordea korrikaren 5. egunaren barruan, dinamikaren barruan dagoen beste ildo bat aurkeztu nahi ditzuegu. Donibane Garaziko adierazpena. Aika ez ezik, beste euskaltegi asko dago agiri honen atzean. Prozesua azkartzeko eta bide horretan euskararen ezagutzaren unibertsalizazioa aldarrikatzen dugu. Euskal Herriko herritar guztiontzat eta doakoa. Argi dugu,
Euskararen erabilera erosorako baldintzak sortu behar direla, eta hori erdiesteko nahitaezkoa da ezagutza bermatzea. Guztioi dagokigu egitea, eginaraztea. Norbere tokitik eta egin beharretatik ekinez eta eraginez. Eta, korrika kantuz kantu serie berezia dastatzeke oraindik, badakizue, webgunean sartu, besterik ez duzuela. Korrikaren kantutegia historiko guztia berreskuratu dugu, egileen eskutik. Gaur noren txanda izango ote da. Ai de korrika, ala zankoa, ai de korrika, arraio pola, ai de korrika, dida korrika, ai de korrika, bejon deigula. Opa Joseba, kaixo. Korrika badator eta korrikaren inguruko kantak aztertzen ari garen honetan, zuek ere, Tapia eta Leturiak, 1983 urtean, korrikaren ediziorako kantua egin zenuten. Bai, halaxe tokatu zen, ausartu ginen, eta holaxe. Orduan Tapia eta Leturia elektrikoan genbiltzan, band baino lehen txogo, pare bat disko uste eta aterea genitula, eta hortxe berba hirugarrena prestatzen. Imaginatzen dut horrelako eskaera bat, taldean gustora hartuko zela, ez? Bai, bueno, hortxe genden, ez dakit nola esan, halako revelazio bat izan zen trekitixa elektriko horretan gure taldia, eta orduan, bueno, bete-betean ginen, eta bai, eskaera gustora hartu genuen, da, bueno, gero kantuak ere izan zuen nolako zea bat, ongi sartu zen, edo baliozun, korrikarako, ez dakit asmatu genuen, nik uste sideko estilo zea hortan uste egoki etorri zela. Amuritzak abiatu zuen korriken kanten biografia hau edo ibilbide hau, eta bueno, garaiko kanta zen, bertso baten gainean egindako akapelako abesti bat, zuena esan daiteke, aipatu duzun bezala, korrikarako espreski, korrika egiteko espreski egokia zen kantu bat, ez? Ritmo askoko kantua zen, estribillo pegadizo bat, eta korrika egitea motibatzen zuen egitakoa. Bai, hoize zen eskatzezuna, ez? Korrikarako nola zen, bueno, egoki zetorren, sideko erritmo horiek egoki zetozen, eta hola, bete-betean abitu ginen hortik. Korrikak beti izan du, ez? Garaiko kantak egiteko aukera gaur egun, erritmo modernoagoak hartu dute aurtengo orain dela 3 urteko kanta, Amurizak bertsotan intzuen, Eganek rock giroetan ekarri zuen, Akelarreke bai, eta gero denboran bestelako giroak egon ziren. Aipatu duzun bezala, 80. hamarkada hasiera hortan trikiak gogor jo zuen, zuek ere tope ibili zinaten garai horretan, eta kantuak islatzen zuen garaian bizi-bizia zeon musika estilo baten kanta, ez? Bai, nik uste bakoitzak beretik emate genula. Hortan nahi ginen, ordurako batiz gure gitarra jolea taldean zebilen, zuzenekoetan, eta maite genuen estilo hura, eta beraz hortan genbilen, eta nik uste talde bakoitzak beretik jozuela, eta egokizeto horrela hori. Musika Tapia eta Leturiak egindakoa, eta letra berriz, Jon Sarasua bertsolariak. Hoize da. Ondo jakin izan zuen korrika dana islatzen, ez? Aide korrika, deialdi bat korrika egiteko, eta letraren barnean aipatuz korrika egiteko zenbat modu daude, eta Euskal Herrian nola izendatu egiteken gauza bat egiteko hainbat modu, ez? Bai, garai hortan gu oso Jon Sarasua zale eginan, bertsolariak oroar, kontaktu handia eduki genuen haiekin, nik uste haiek salbatu gintuztela, ze gu letretan askoz atzenduago gentozen, eta Jonek bertsoaz aparte beste ekarri bat, modernoagoa,
argitasun handia erakustezun Jonek eta kasu hontan hori, zenbat hitz zeuden ezagutu ere ez genitu neiten gaina, berari esker jakin genituen zenbat modu ezberdinetan korrika hori nola esatezan Euskal Herrian. Eta era berean kantuan aipatzen da Euskal Herriko hainbat herri, korrika bertatik pasatzen dela, eta zuek ere jotzen ibilitako herri pila bat, Euskal Herri oso azterkatu zenuten 80. hamarkada horretan, Tapia Leturiarekin, ez? Bai, dantza talde ginen, eta herriko festetan ohitura handia zegoen. Gu bezalako taldeak, gure aurretik berbena taldeak, plaza handia zegoen eta tokia gure esperimentuetarako eta baita ere gure musikak eta aurkezteko. Orduan, bai, garai oso ona izan zen alde horretatik. Letrara itzuliz, dago zati bat politi iruditzen zaidala, da aipatzen duela korrika egiteko ez dela izan behar korrikalari profesionala, balio duela potegeldoentzako eta esprinterrentzako, ez? Hori aipatzen zuen kantak eta hori da igual korrikaren magia, ez? Bai, formula oso polita da. Dena den, bai, gero urteak pasa ondoren erabat uste profesionala zatu indala, jende guztiak korrika dabil, markak hautsi nahian eta ez dakit ezotegean pasa korrikako kontu honetan. Eskerrako hain batzu geratzen diren, ez? Geratzen garen. Hori da. Ondo, Joseba, korrika badator, laster egongo da gure artean berriz ere, imaginatzen dut etortzen den heinean, zu ere kantugile bezala zirrara berezi bat sentituko dezula, ez? Oso emotiboa da, karrera bera oso polita da, idea zoragarria da, eta geografia hori ikustea eta gauez eta egunez, eta nik uste zirraragarria dela. Eta gero, kantuak laguntzen du. Kantu hori entzuten da, korrika zoazenean, da nik uste, oroar denek asmatu dutela ondo txertatzen doinua, ritmoa eta idea hori, bai. Nik uste, garbi, taldek garbi hartzen dute idea eta gero funtzionatzen du. Esango nuke agian ekimen ezberdinetako egiten diren kantu asko desagertzen direla, ekimena pasa eta denbora gutxira, ez geratzen dira ahazturan. Korrikako kantuak esango nuke batzuk eta tartean zuena, oraindik ere noizean behin entzuten direla txondetan eta horrelako jaietan kanta aipatu duzu arrakasta handi izan zuen eta gerora ere asko entzun den kanta dela esango nuke. Bai, hori gertatzen zaigu gure kantu guztiekin, ez? Gu saiatzen gea, gerorako ere behar arrasto utziko duen kantuaren bila, ez dugu beti lortzen, edo oso gutxitan, eta hemen hauetan ere gauza bera pasatzen da batzutan, ez dakit zergatik, jendearen memorian gelditzen da, eta beste batzutan ez, eta behar hori da musikaren ezaugarri bat, ez dakigula ziur zerk kantatu arazten jartzen duen jendea, baina hortan saiatzen garela, bai. Beraz, aipatu bezala korrika badator, aurten ere, kilometroren bat, metro batzuk egiteko prest? Kasu, igual ingo dugu parion bat, iketanik. Izan daiteke. Terrenon bat, ola inor ez dagoen bat. Aldapa bera doan bat, ez? Hoi da, goizeko bostak aldea edo, a ber. Earki, sprinterrak edo potegeldoa, baina horri izango gara. Korrikan, eskerrik asko Joseba. Eta bertan ikusten gara. Aide korrika, ala zankoa, aide korrika, arraio pola, aide korrika, dida korrika, aide korrika, bejon deigula.